Gobernu Kontseiluak bi akordio onartu ditu gaur, suteak prebenitzeko eta itzaltzeko aireko eta lurreko baliabideak modu koordinatuan indartzeko €1.000.000 baino gehiagoko inbertsioarekin. Alde batetik, baso suteak prebenitzeko eta itzaltzeko laguntza zerbitzua, traksari €700.000 truke enkargatzen zaion brigada transportatu baten bidez. Eta bestetik, Eusko Jaurlaritzaren eta Foru Aldundien arteko lankidetza hitzarmena luzatzea, elkarrekin finantzatzeko baso suteak itzaltzeko helikoptero baten erabilera. Arabak, €300.000 gorako ekarpena egingo du. Bestalde, Kontseiluak Zadorrako ibilbide berdearen obren lizitazioa onartu du, Langraizokaren eta Trebiñuko mugaren arteko zatian, Argaltzungo herriarekin lotzen duena. Aurrekontua €573.000 da eta 7 hilabeteko epea du gauzatzeko. Aldi berean, Gobernu Kontseiluak puntu berde mugikorreko zerbitzuaren esleipena onartu du. Zerbitzu honek etxetako, saltoki, txiketako eta enpresetako hondakin bereziak bilduko ditu. Halaber, Kontseiluak emakumeen eta gizonen berdintasuna lortzeko jarduera garatzeko, irabazi asmorik gabeko elkarte eta erakundei zuzendutako dirulaguntzen deialdiaren ebazpena onartu du. 54 elkartek jasoko dituzte, €279.000. Gainera, Kontseiluak merkataritza ganberari €225.000 zuzeneko dirulaguntza ematea onartu du, nazioartekotzea eta Arabako enpresa sarearen lehiakortasuna bultzatzeko. Beste arlo batean, Arabako Foru Aldundiak €50.000 finantzatuko du aurten udaletako turismoa garatzeko eta sustatzeko proiektu sorta bat. Era berean, Gobernu Kontseiluak onartu du Probintzia Plaza Bosteko foru eraikineko arotxeriaren zati bat ordezteko lanen lizitazioa. Ia €300.000 eta 5 hilabeteko egikaritze epea. Eta azkenik, Kontseiluak lankidetza hitzarmen bat sinatzea onartu du Arabako Errioxako kuadrillarekin, 2030 arte emakumen, gizonen eta bitarrak ez diren personen berdintasuna lortzeko programak eta jarduerak garatzeko.